pollo asado, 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 asado con ensalada. Buen menú, buen menú, buen menú, señor. Gaur ogizko tostadak egingo ditugu. Urte guztian sukaldean ditugun osagaiez egiten den postre goxo eta errez bat. Eta hau egiteko osagaiak hauexek dira: ogi bat, esne litro bat, arraultza bat, azukrea, kanela hutsa, kanela arrama bat, limoi eta laranja azala. Lehendabizi, esnea prestatuko dugu. Esnea ontzi batetan botako dugu, kanela arrema batekin, limoi eta laranja azalarekin batera. Esnea sutan jarriz osagaien zapore hartu dezan. Gero, hoziten jarriko dugu. Esnea ontzi batetara botako dugu. Gero, ogiak jarriz, esneak xurgatzeko. Ogia hartu eta xerratan ebakiko dugu. Ogi xerrak esnea dagoen ontzian sartuko ditugu bere gustoa xurgatu desan. Gutxi gora bera ordu eta erdian. Orain, azukrea eta kanela hautsa hartuko ditugu, eta zati berdinetan botako ditugu plater batetara. Gero, ogiak albardatzeko. Ontzi batetan arraultza bat irabiatuko dugu. Ondo irabiatuta dagoenean, esne apur bat bota eta irabiatzen jarraituko dugu. Tostadak frijitzeko ordua da. Olioa oso ondo beratu behar dugu lehenbailen. Gero, ogiak arraultza irabiatuan pasatu eta sarteinean jarriko ditugu, gutxinaka gutxinaka. Hobeto da gutxi ipintzea batera. Kontu handiz eman behar delako buelta, bestela apurtu egin daitezke. Urreztuta dagoezenean, kanpora atera behar ditugu, eta lehen egindako azukre kanela nahastean sartuko ditugu aurkeztu aurretik. Beste egiteko era bat, alnibar, esti edo brandi txupito bat botatea da. Horrela, beste zapore desbardin bat lortuko dugu. Bukatu da gaurko errezeta. Orain, on egin dezazuen eta gozatzera!